Honako honetan, itsasoantzia liburutik ateratako olerki batez natorkizue. Olerkiaren izenburua hauxe da, aldika pentsatzen dut. Olerkia polita da, bai egitura aldetik, bai proposatzen duen jolasagatik. Esan dezadan, olerkiak sei ahapaldi dauzkala, seiak oso antzekoak. Koldo Izagirrek, ahapaldi bakoitza, aldika pentsatzen dut esanez hasten du, eta baldintzasko esaldi labur batez jarraitzen. Segidan, baldintza horren ondorioa ematen digu, eta bukaeran burura datorkion lurralde baten izena. Entzun, entzun arretaz. Errezitalariaren jarduna bukatu ostean, proposatzen den jolasean murgil zaitezten aholkatzen dizuet. Saia zaitezte aurkitzen, ahapaldian esaten dena eta ahapaldi bukaeran proposatzen den lurraldea zertan pareka daitezkeen. Ondo pasa lagunak, aio! Aldika pentsatzen dut, uarte txipi bat bagina, auzo kutiziatxurik ez. Gezaleraztun xume bat, geure altxor bakarra. Eta burura datorkit, Granada. Aldika pentsatzen dut, hizkuntza bedinkatu hau ezpagenu, mihinean minik ez. Gaztelania zoragarria Espainetako adaska. Eta burura datorkit, Puerto Rico. Aldika pentsatzen dut, basamortutarra bagina, mehatxu beldurrik ez ondar erloju hautsi batean lasai etzateko, eta burura datorkit, Palestina. Aldika pentsatzen dut, larru beltzekoak bagina, zuriak inenik ez. Gorilak autodeterminatu baitziren oianean, eta burura datorkit, Sudafrika. Aldika pentsatzen dut, anaia zaharrago bat bagenu, inork zanpatzerik ez. Odolaren aria, ezin baitezakeeten ezpatak, eta burura datorkit, Irlanda. Aldika pentsatzen dut, Europa landuan bageunde, bortxakeriarik ez. Salut le droit de l'homme, welcome civilization, eta burura datorkit, Euskadi.